Gentilen bolalekua. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Behin, gau argi batean ilargia bete-bete zeuela, hantxe mendi gainetan gentilak elkartu ziren, zerbait egiteko asmoz, baina zitzaien bat ere okurritzen. Zer egin, aspertu zuen, zer egin, zingo jau, ez dakit ba, kristau batzuk jan, ez, igual beste gauza bat, zenik betetan neok, eta alaxe zeudela, beraien artean nagusienak esan zuen, lagunak, zerbait egin beharko dugu, ez aspertzeko ben, proposamenak, eta kristau jan, ez, Jesus, kristauekin, eta, ez dakit lasterka ibilimen dugu, lasterka, eta batek, badakit, bolotan, arditu gaitezke, bolotan, egia, bolotan, eta nausiak esan ziren, ekarrazu, armokila, eta armokila da, arrizko mokila, arrizko bola, bolotan, jolazteko, tantzen joan zen, gentil bat, pareko mendira, antxe zeuen arri borobil, handi bat, milarroako arria, hartu zuen, eta berarik eraman zuen, eta nauzia ere esan zion, hortok, bolie, milarroako arrie, hankaz gora jartzeko, innaduken guztie, eta lase, hasi ziren bolotan, eta raka, mendikara, raka bola bota, eta bola bakoitzean, hainbat arbol, nik gipinako jo bota eskia, deiza ikusiko akoren, eta raka benga arbolak, arotzak, paguak, dena pramba gaztainak orengoan, dena, eta behin, harriarekin hasi eta bota mantzuen nausiak, eta joan zen mendian bera, plumbo, arbolak eta dena berarekin eramaten, eta gelditu baino lehen, azken arbola jo zuen, eta arbola kukin hartzain gaztearen gainean erori zen, eta hartzain gaztea, bertan, hilda, geratu zen. Gentila jetxi ziren, ikusi zutenean kukil hartzaina, hain maitagarria zuten hartzain hori, beraikin ondo portatzen baitzen. Ematen ziren ardi gazta, eta ardi esnea, beraiekin egoten zen, eta oso tipo jatorra, zan zuten. Hau desgrazia, zerbait egin beharko dugu. Eta zizen kenduak ematen, sendatu nahian, batek ere hauza hoko hain zion, zeiteuk, pustu pixka bat, pustu eta burua dakak. Eta, ezer. Eta handik pasatzen zen, alago mozolo bat, gaueko txori bat, esan zen, ze gentil oste, ze soinuta ze txistu, ben mutileilezkero, ezin leike piztu, eta joan zen, antzuaitz gain batera, eta dena, nola liteke egila zinda piztu, mutil gizahua, guk hartzai bat behar dugu, eta erabaki zuten hartzai berri egitea beraiek. Eta hartu zituzten alako harri batzukin, hankaken zizkioten, gero alako lasto batzukin, kiltxo batzukin, abar batzukin, hankak, gero alako patata batzukin belaunak egin zizkioten, joan ziren sabelaldean alako ardi larru batekin sabela egin zioten, txorizo batzuk eta zaztu zituzten barrua alako esteak eta egiteko, kalabaza jarri zioten buru bezala, gero beste alako egur batzuekin besoak, eta hemen alako bihatzak, eta bi arrauz begi bezala, alako matralie zurra tomatekin, eta alaxe, hartzai berria zakaten, pozik, eta bidaldi zuten, mendira hartaldekin, eta joan zen hartzai berria, eta mozoloak ikusi zuenean, halako, nola liteke, halako hartzai barregarri bat egin, eta izena ere jarri zion. Mutil berezi, baina batzutan ere beste izen batekin ezagutzen dugu, txorimaloa, eta zautu duzue, halako hartzai gazte bat, txorimaloa, ikusi duzue mendian, ez, bai? Galditu historia hau, eta ikusiko duzuen nola egi berdaderoa den.